Bai, egiz esan, ja entrenamentuik gogorrenak edo alderdi fiziko gehixen lantzen dizen horrek pasau, eta pixka hori ez, partidu asko jokatu, geure hartin denbora gehiago egon, da bai ez, niri bentzak guztetea eta politxe izaten da, hori, urtin behin bentzet, sortzia marregune alkarra zegoti. Egiz da hori ez, lehenengo goliako, lehenengo partidu etorri ala, igual irabazten juten da pretemporada guzti, ez? Bai entrenamentuk eta bai partiduk, hori ez, ja pixkat kompetizioa begire gehiago eitzen di, eta bai da gehiago, hori ez, ja azkenengo bihaztetan sartute, bai igual, bai entrenamentuk eta partidu, igual garrantzi gehiago aukileikela, edo ja gauza gehiago ikusten junleikela, eta bueno, genti hori ez, ja partiduk osoik edo minitxo asko jokatzen bentzet, eta bai pixka kamiseten da, baina bueno, gure aldetik, hori ez, lehenengo partidutik nik uste dut ja, importantzi haundixen moten gauzela partidu hone eta entrenamentu eta barden jarraitzuko bela. Hombre, nik uste dut era bat gustora goti oso zaila dela. Entrenatzaile batek, eta beran lana da ez, bai entrenamentutan da bai partidutan ikusi taldik zehitzen da bentsarto, ikusi taldik nun aldaben hobetu eta nik uste dut beran lana dela ez, hori ikusti eta hori esati. Ona ez, nik uste dut partidu gotxo txartxoek taldik partiduarenetan kompetitu da bela, azkenengo hiru partidutan hiru talde egon dizela nahiko nivel honekuk bat geure ligako eta beste liga batekuk talde honak eta goixen gatu dizen taldik, eta nik uste dut taldik kompetitu da bela ez, gero egixe da, hori, tekniko aldetik, fiziko aldetik, ondio gauzak hobetun bideuzela eta denpori deko hobetzeko, baina nik uste dut kompetitzerako orduan nahiko ondo ikusi dut talde. Bai, pixkat ezberdin ez, aurreko urtin berandutxua hasi nintzen, da egixe da hori ez, zenebala denpora asko eduki, eta pixkat atzetik ibili nintzela, eta urten bat gehixa modu nabile bai internetan da bai jokatzen, da alde hortatik posik. Ez, nik uste dut, azkenin bagotxak beran nivela monbi daula, eta zure nivela moten bozu, da zure nivela bestien gainetik bada, edo bestien aheltzen bada, aukera gehiago dugu jokatzeko, ez? Plantillan 20 egon edo 30 egon, azkenin jokalarixe beran nivelin ez bada, ez da jokatuko. Orduan, nik uste dut garrantzitsuena dela hori, ez? Zeure nivela emon, eta entrantzaileak jakin daixela, hori, ez? Nivelik honen amoten bozu, kontableikela zeu, ez? Baina, horrek ez dut nahi esan igual gitxia zeuzelako atzin merito gitxia bizuni jokatzeko, ez? Ez dakit, emoten dago urten, eskadak igual lateralin da erdixen bebentzet oina zieran partidu asko jokatutxu, orduan ez dakigu, ez? Zenbat, zentral gauzan, ies elusei beteko jokatzi, eta ondo iban, orduan ez da dut, azkenin segundo baza jokatuko zu, da ez pasa ondo ez duzu jokatuko ez, nahi 2 egon, nahi 6 egon, orduan nik uste garrantzitsuena numeru baino hori dela, bagotxak ataten da nivela, dauken inderra eta emon leikenak futbolin emoti. Bai, hombre, esatzut ez, oin arteko partidutan, 3 partidu, hori ez, lehen mailako aurkarixen kontra jolastu duzen 3 partiduetan hori ikusi da ez, talde lehiakorra dela, nik uste dut, hori ez dela asko aldatu ez izenetan ez jokatzeko eran, baina bueno, jokalari bakotxak hor barrunbe eta jenteak gazte asko da, hori ez, urte bete gehiago duke, partidu gehiago ez lehenengo mailan, eta bai esan leike, hori ez, nahize plantili bardina izen, jokalari batzuk apur bat gehiago amun eskero, sosegora goteko mogun egon gara.